direnean, gure mendien artean, argazkia itxaso aurrekaldean da. Argazkirako beldur naiz, beldur estenikoa, azala txuri-txuri dut oraindika. Tanga txiki-txikiren bat, igo dut Instagramean, posture handi batek besarkatzen. Mesedez ozen esan, negua joan egin dela, nire argazki eropetatuko dutela. Klikatu nazaz orain, bihotzaren gainean, orain arropik ez da, gorputzagin. Ta itxasoari begira, argazkirik ederrena, postura maigabean, negua joan datan.